bat jarriko Twitterren. Momentu bat jarriko Twitterren. Momentu hon bat, esan dut, guazen lolea jorlastea pixkat. Vale, bai, emate dugu dala. Lolean nabil zuzenean. Hoi da. Vale. Vale, txata hemen daukagu. Hau bai hemen. Eta OBS hemen. Vale, basan dut zeatik ez dugu jolasten pixkate lolea. Eta audioa ondo doala behatuko dut. Momentu bat nire entzungo zait. Momentu bat jarriko Twitterren. Vale, ba, emateu fuerteago hitz egin beharko dela. Bueno, hasiko da streamingakin. Bi partia jolastuko ditut. Bestik gabe, ez dut ezer hola pentsatu. Ez da izango rankezi, bestera presio gehiagi da holako edo lako zerbait. Eta bai, presio gehiagi da holako bestik gabe. Vale, ba. Hazen gauzak iztea. Eta, bueno, badakizuen lolea jolasten ala. Zegazki jakingo dezute. Midean, batez lehen support bezala jolasten nun. Season 3-4ean, baina ja midea pasatu naiz, eta bueno. Hortik ibiltzen naiz. Momentu hontan, gehien jolasten dana da Zez. Eskin berria dela eta. Ordun mago ikola, ez da hartu dezakegun. LeBlanc ez bada, gian LeBlanc. Onda tolkit. Guazen txo bat jolaztea. You wish the world you know to end. Zez, atea dute proiekt skin berriak neko onak, ez diela ba, ez diela hola txarrak esaneko nuke, erosketa onak inditula jendeak, eta hori, jendea dabil, ba, horreta jolasten, behin da berriz, Zez, oito mentxa, eskin hau, apa, ez digu utziko ikusten, baina, bueno, hori gehien bat. Vale, ba, guazen topera guazen. Edo ez, edo pentsatu eta agian honen esango litzatekela streaminga hasi, baina behin barruan nengoela. Eta horrela, ez tegu iten hemengo minutu txatxo hauek ez tala eser gertatzen. Ez gabe. Vale, ba, Luffy honek esan du top baita baina nik esan dut lehena. Edo soporte egun niteke. Guazen Thresh, hombre, bainekin. Edo Blitzcrank ere egun niteke. Bainekin neko Blitzcrank generalean. AP. Eta ez dakit ze eratako jendeak ikusiko duen nire streama. Beraz, adibidez, lolei buruz espakizu ezer.
txata hementxe bertan daukat, galdetu bota zeo zer, eta gustu asko erantzungo dizut, edo saiatuko nahi erantzuten ze batzutan. Ez dakit. Ezin ditut hitzak bilatu edo. Vale, ba. Kalidade gutxian dago streama, bai. Bai, nahiko kaskartxo, ze bestela lageoakin eta bata ez ba bestea eta buf. Jolasteko eta inkomodo egiten zait. Eta bueno, ikusteko, zesanik ez. Vale, ba, momentu enten jokua agertzen denean, pasatuko era batetik bestera, OBS-ean magia ingo dugu, eta vale, ba. Oida. Bari, azkena erosinun support Thresh izan zen, bai. Ze behakin ibiltzen nintzen, ni season 3-4 support bezala. Eta, bueno, esan berra dago support bezala dela, ostras, kristona tipoa. Bueno, nik erabiltzen badet igual lesin bestekoa ez, baino ez dago zedik beste taldean, baina bai project Yasuo bat, eta Maestro Yi bai dabil, ostras, eskina dela eta baita ere, atea diote eskina, berria project hauetako bat, Denago Maestro Yi josita, nire ustez trampa egitea dela, dolean, ezin dezu jolastu dela hain gogor dagon zera batekin, nik adibidez Maestro Yi estebaneatzen, rankedetan, esatet, baizu, hartu nahi dunak, desde luego, hartu lezake. Hori bai, nire gandik ez du GG jasoko ez ezer. Report ez dago lako, ez dago reportik esan duna tiponek Master Jikin jolastu, baina bestela report. Jarriko dute Twitterren. Vale. Emate dutanak kargatuta gaudela. Orduan, principios hasi barko luke partidak. Bai. Vale, ba, Blitzcrankekin erreza partidak irabaztea. Berdezuna da gehien bat zuekua eman, eta jazta. Besteik ez dago. Ez dakit arratoi entzungo zeidan, zeo eski bai, ez? Eski arratoi, hola, nahiko kakatxua daukat. Ez dut asko inbertitzen, arratoietan tolako osetan. Vale, bazen pixkat. Hemendik. Eta norbait aurkitu ezagun. Ez dakit idea hona dan hemen egotea itxoiten, gure nidaleek. Gaina, bostak, zer aski ez daukate bendik hemen guardik, baina etorri daitezkela hemendik eta vale, ba. Ne, ez baina ezin da jendea ez da blutik ikasten, Keba. Hemen dik ikasten da.
Ezingo jungleatu. Hori badakigu. Ua, eta hasia dia da jana. Laguntza asko beharko dugu gureak bai. Egia esan. Tankatuko den difiskat. Bueno, agian lortu dugu Maestro Yi basea joan behar izatea. Blua indagero. Beti atorrela ondo. Segero berandu jungo da. Eta hasieran gero leitean badakigu nolakoa den, baina hasieran makaltxu juten bada badukagu snowball egiteko aukera. A ver. Berengoz, Blitzcrankekin horrela zure kalean lehengo nivelean oso gutxi edo egiteko. Bigarrena bai, bigarrena ja norbait harrapatu dezakezu eta bian. Eta ideia hor da adekarria harrapatzea eta ez suporta, baina klaro gertatzen gauzak. Ontxe bertan adibidez, adekarria ez dakit nolatan usartu daiteken hain hurbil egotera. Ez farmeatzen jarraituko dugu segurazki, bai. Bale, ba. Namik daukan goza txarra da, kriston susteine ematen dio adekarriai. Nazka ematu du benetan. Ba bai, odei, hau LCS-an antzeko da bai. Ez da inserioa. Baina, bueno, hemen alboan daukan hau da Uzi, bere smurfakin. Eta, bueno, nahiko asarratuta nago berarekin ze ez dakik jolasten tikoak. Baina, bueno. Esausta bota diot, ez dakit beharrez, bai. Akatu ingo zaitu. Bai. Harekien. Txarra da, tipoa. Uzi hau, joe. Bereak eta bite ditu. Bale, ba. Horretik gaintzen komentatzen, gehien bat adekarriai harrapatu behar diogu, ze support harrapauta Twitchek daukan early mino horrekin eak indalata, Zer, egia esan kalista bezalakoa da, ez? Lehengo estakiatzen izkizu, eta gero, pak. Proc. Hala baitxoin, eta sufriu, adekarri gabe joduta babiltza. Farmeatzen utziko diate, oso eskiz. Kombo erraza da. Txiga esan da nik Q eta beak Q-akin baita posizionatu iten bada eta Ea-akin estuneatzen badu, jazta, lan egin dago gau. Baina, klaro, goza itzateke adekarria. Toma ya. Toanik esate dana. Bere soporta manik gabe dago. A ver. Es que egitan ezin gara sartu. Bainek kristo nivel gutxi dauka. No, ni dalen laguntzakin egian. Ea ona datorren. Guardiatzea noa, ba espada. Norbait badator. Eta hona etortzen bada
Bueno. Ba, Twitch harrapatzean indoa, baino, Kriston pelvis dauka. Kaka. Kaka. Nik inde txarto hor. Ez dakit nola espres. Iztegia falta zeizu gala. Ai. Ez ahi. Harrapatzen bazaitut, jui. Bereak eta ikusiko dituzu. Ai. Gaina oin, nes eta zeia eukin nik exhausta daukat. Ez no espero. Ah! Ez eta rapau. Es. Epa. Vale, ikuste eta akatu de. Rato. Julinda. Vale, oina hartzen bada minionan atzetik ez bada. Hau da, hemendik. Ez. Basea junda. Ez nun espero, benetan. Eta badakit, Twitchen kua zein dan, baino. Kaben sotz. Epa. Maizu. No. Kaka. Ez daukat flashik. Bueno, igual. Ah! Asist bakarri nahi nun. Ah! Kaka. Bainez, atikan ez tezu dragoia fokuseatzen, ez? Ez dut nahi hemen biarra arte egon. Vale, ba. Dirua badaukat. Killa ebai. The Killer. Ez da solo Q da. Astu iten zaite txatei begiratzea barkatu. Ez da YouTubeko delayaatik da. Hemen buruan dituan 2 neuronak bata bestekin txokatzen nahi dialako. Eta ez da solo Q da. Beste gabeko solo Q nivel handiago egote da. Ez da LC esan bezala. Hau da, beste gabe 2 partida botatzea nola. Ez dakit. Euskal YouTuberrak de Prodigy dabil azken aldi hontan ze aiten. Esango dut, zuzenekoak iten, Dark Souls birena. Eta gaur galdetu diot, ez du lehingo, eta bideo bat dokala igotzeko. Kaka, ez de trinketa hobetu. Fallo. Hobetu, esanet, aldatu. Eta esan dut, nik igoko eta stream bat. Zatik ez. Motxa, hori bai, bueno, nire ustez. Segia zan 2 partidak, ez tegit, luzea badira 2 ordutako ere. Ematen du. Baina, bueno, gero jendeak ikusi nebe du. Zenik ez daukat hainbesteko ekorik, ez? De Prodigyk adibidez streamei iten dunean. Badagor hori, jendea mugitzen da, Twitterren jende gehiago jarritzen dio. Bai, jo. Ega zenbat miniten zuen exhaustakin. Vale, ba. Ez dakit izan da Maestro G berandu egizartu dalako, edo Twitchei Kuba bota dit. Edo Twitchei burua juntzeialako, edo ideik ez. Iepa!
Arraintxo, etorri hona. Ba hori, nire streamina, nahiz eta streamina izan, eta grazia auki, hori zuzenen ikusteko era. Hau da, zuzenen ikusteak grazia auki. Ba bueno, zuzenean jendeak edo ezin du ikusi, edo justo momentu enten, hori. Orduan, igotzen dute bideo bezala, eta bueno, ikusi nahi dunak, nahiz eta ez nahizen hemen gozu ez espeke, baino hau da, Blitzcranen kore itema. Talisman of extension. Ez da egin da nerdeaz. Eko inglesez jarri nun, esan nion nire buruari. Azke erderak jartzeak ez nahi guztiz konbentzitzen. Eta bueno, moldatzen naiz gero baina. Vale, invisibleen dago tipoa, Vale. Ez nun espero. Flasha naukan, denetoi naukan. Hoi duk misplaya. Ez dugu hori iritzik nahi. Hoi da nami daukan gauza txar bakarra. Ikusi ez dute, nola akatu deun, bueno, iaia. Akatu deun. Bainek hartu du, jarri du paretan aurkan, nik silenziau indet, ez da egize bakize. Baina, ke ba. Gainea, bainek naminkua ez badu eskibatzen. Fastidiauta gabiltza. Ezingo dugu ezer egin. Epa, mikroa jauziko zeidara. Vale, ba. Ematen du gure Yasuo bere baino betu. Epa. Aha, eta botengo zea, ala. Bota. Benetan jendeak ez du exhausta espero, Ai. Ya sean paseo, no. A ber, ba, ze Twitch neko fedauta dabil. Lau bi. Tanami bi bat. Ez daukat pink batera ez dago zi. Eta egia zen momentu enten botatzen baitu dute asko zeugetu. Estuneatu. Así que kaput. Se botatzen baitu dute. Bueno, dei, zerbait erdeaz idaztan eba ez dakite. Ez egite inbesti importa. Ez da... Ez da gaztelania gorrotatzen dudala, bueno, bai, baina ez hainbesteraino.
Esan ebe, zu... Edo eman nahi behia zu la rejudioen bat modu batera jolasteko eta ez bestera. Ni posik, zuen zuteaz. Vale, ba, midea jungo naiz. Barrier. Interesante. Benetan interesgarria. Zeu fed esta. Bertatzen da, esan dizut, kontuz. Ze, Twitch basi joan horra. Eta ditu egin topera da. Que va. Bai, ulertzen dugu puxatu beharra dugu gaula. Oida. Hori da nahi duguna. Ona. Niz eta dana gaztau, ez toko ez sumon herrik, ez ezer. Baina, bueno. Merezi izan du. Edo hori ematen zuen behintzat. Vale. Ui. Pentsatu dute... Berehala jungo zala. Guardi jarri gabe, baina guarda jarri dunean. Bizioa galdu dut. Osa, bizioa eman dio jokuak. Eta... Guazen hau itera. Eta direkzio saldatu dut eta faiatu indet. Vale, guazen hau itera, hau beti da objetu horra nahiko grazioso da. Bate ez ebitu zemat ade daukaten. Ups. Ole. Está in blind izan ze, banekin horti pasatuko zana. Eta horti pasatzen bazera ez daukazu dodge iteko aukerarik. Baina ala ere, naiz. Korearrek eta dut mesela, naiz. A ver. Benetan. Justo, induno kapa, junda botatzea ultia eta lanza kanalizatu du aurretik. Edo botatu aurretik eta orduan. Ez izan du, bueno, hil da. Baina, bueno, kua bota indula ezin zan momentuan. Vale. Adibidez, Gi hori ona ez da. Horre indu kriston suizidioa.
Ah. Movement speed extra horrekin. Ah. Berko duguna da pink bat edo. Ona. Ah! Gutxigatik, ez nuen espero, pentsatzen un botaldean ibiliko zarra. Ah! Bueno, hartuko dugu hau. Eta hobetuko dugu baita Nez eta ez erabili guardak entzeko gutxienez pitxorren orka. Emango dugu bizio hori. Ze, ukitzean objektu hau eta trinket hau bueno, pink bat eukitzea azkenean full build daukasunean ezinezkoa zeizu, baina bueno, momentuz bai, momentuz, si dezakegu. Hoi da tryhard izatea, gero kua... Vale, lasaitu. Ima torreta. Ni nano. Niretzat. Haien ez nu merezi, baina eske ikuste dut eta kriston tryhard egin egiteko gogoa sartzen zait. Oh, free kill bat! Etorri hona, Rumble! Ah! Ez! This G is too good to play G. Hombre, se beteatik. User. Okeniko dugu. Eskerrik asko guardak entzeatik. Ez da dirua ateratzeko ni daukadan errekurso bakarra. Interesante. Txakurran putza. Ez naukan, justo jarri zait. Zema dara magu ja. Momentu bat. Vale. Bai, 28, 26 dara magu partidan, 28... 28 streamean. Badudatan nago, igual bi stream egite ditut, partida bakoitza partida bakoitza bideo baten eta asko zeo beto. Odei hor zaude? Ez da egit hor zauden edo. Zointxe bertan ikusi nune zure streamean ez eta team composition honen orka dan armadura, full armadura eta jazta ez. Neiz eta Rumble bat urki partida osoan ez da ikusi. Ez du ematen taldeak indo joanik. Ikusi nuen erazten zendula. Erazten zendula objektu hau. Baina hau da gehiago, bai, resistencia magikantzako.
Zizki igual merezit, ze bestela baine, bestete lagunduko inoiz. Ze Blitzcranek dauka, dituen objektu guztia dira agresibo. Eta ardun erosteak aura daukan edo olako objektu bat ondo datorkit niri. Adibidez, bi kakauek mapatik juten jela pizioa emateko. A ber. Ui ba, kubat bota berriz. Epa. Biak gita dauka. Vale, baina dago baina. Ordu nombre. Rumblek ultion bat itema du objektu hau primeren datorkit, gero haue bai nik lehen Blitzcrankekin hau eta hau harrapatzen ditun biak batea kriston velozia ematen izulako zuri eta ono zure kablea dut txarto jarri du. Now. Epa. Solaria. Ez du horrela gorrik ere ez daukate. Epa. Flash behar dut gutxiago. Horrekin hobeto. Hemen zerbait dezakegu, Vale, guazen ez da ranked bat da beste gabeko partida bat. Bakit ranketa ez izan da, bueno, interesa gehiago edo gutxiago da bilela, baina junda ona, hau laguntzera fijo. Bai, ez du ematen. Non da bil, Twitch hori. Quieto. Ba, Twitch desagertu inda. Vale. Vale, va. Aced. Rumble irten da. Bota puxeatu gau, bai. Vale. Orduan hemen erdian geldituko niz. Tontuan egiten gehien bat. Ez nago bilda, ez? Ez, que vale, va. Vale. Looker. Eskerrik asko streamean pasatzen izaten guztiei, Guztiei, plurala erabili dezaket. Kontuz. A ver, armadura topera.
Movement speedakin jolastea beti atorrendo. Batzez bizkan basea. Vale. Haitxe noa. Hila dago. Ez da izetik, baina banan atatzei dira, ez da egite... Bronzen aukra nabilen, edo ze oskera. Vale, hau zen mida puxatzera, eta egin bidera eta esako. Nire horrek jotzen gu, Zer dama? Ja, pegeien bat. Nondi da bil Twitch? Vale, ba. Irtetzen danean. Ostras, Twitch horrek badak jolasten, Justo jarri da, inorke esperezunean. Esun lekuan. Coño. Baina, bueno, beretaz aparte. Beretaz aparte indado. Streaming ikusten inoiz, justo momentu, tan, irten da. Bai. Eta gero, Nami ekin duen ultiakin. Justo denak harrapago gaitu. Eta Yasuo ulti indu, eta jazta. Eta gero garbiketa, egia zen maestro hilda zeon. Bai, orduan, bai. A ber, ba. Guazen Merkurioskoak, baina aguanta o este eta aguanta nahi, ez? Guazen Merkurioskoak hartzea. Segian, Nami karrapatz... Zaitazu. Eraska ematen duen pertsonaia horrek. Ez du eserrinta biak akatu ditu. Vale, ba. Markampo da. Bueno, ba, Yasuo amaitu zazu partida zeuk. Ez dakit, bain ez egin partida bantan jolazten. Pentakil bat izan da, bai. Un official baina, ez dio teman. Dana daukagu kill baten killak hartzeko gozea. Niakua eskiba bindu. Hala, GG. A ver, OBS-a egiteko dugu. Hombre, egia san zuzeneko adanez. Epa, beltzan ikusiko dezute. Zuzeneko adanez ez naiz ahorra sentitzen partida hau igotzeaz, baina bueno. Goian gelditzen da eta takitxo. Ui. Txoin, zean inbitako et nire amama eta tia baita Montu bat, Bai, bueno, venga. Ya está. Hasi daitezke.
Darius erosteko kriston gogoakin nago. Baina kristonakin, Eta baki gaina Kalista victoriosa ematen nahi diela. Golde 5 eta gorago geditzen basa ranketetan. Que por cierto heitsi naiz ranketetatik, hortxe hago proba. Naiz azken partia jolastu duna thresh batekin, puf. Oso txarto amaitu gendun. A ver. Hombre, nik top gunplan kartzen dut ranketetan taula, neko ondo juten eiz, tal. Baina hemen normala danez pixkat pailasoen egitea ere ez legoke gaizki. A ver. Popi daukat, erosita. Ez dut izan zen, hogei... Markatu de ja junin zei ja burua eta dena partida bat normal bat jolastera. Bestera inbitan dutuko nizuke, nahiz eta diamantekin jarri, bueno, se fastidia uno dia hasta, ez? A ver. Rengar dago ese gustatzen, baina Rengar dago free. Danak AP2 suporte izan ezik, suporte AP-a, baina eski, klaro, ni top AP nahiko nuke june bai. Eta ez dut askotan iten, baina The black rose shall beharko. bloom once more. Ozen LeBlanc top jutera. Teleporik gabe, noski. Vale, vale, momentu bat, beltzan ikusiko dezute, y ya está. Hoi da. Ai. Fit baten aurka, topean Alistar, jolastu nun oindala gutxi, nik Alistar top partida bat nik neuk. Eta Darius baten aurka, first killea inun, ez dakin dola. Bai, ustot bizitza laur denera edo utzi nula, eta tipo esan basera juten, egin un flash combo eta akatu inun. Baina bestela ez dauka, ez da horrela fuerte hauetako bat. Baina, bueno, ea zer egin dezakegu, zeurazki irabaziko dugu. LeBlancekin zure kalea oso zaila da galtzea. Hainbeste nazka emate du pertsonaiak berak, trampa itea dela jolastea, egia esan. Ez naiz garbia sentitzen hau jolastean. Baina, bueno. Eta bitxango da bietako azken partida. Horti badukat saio berri bat, bueno, bi kapitu nituna, Best of Euskolol, eta ez dakit noiz pentsatzean jarraitzea, egia esan. Zer irola gustatzen zait, montailak egin da ditut. No, naupe. Ez dugu nahi swap egin. Ez dugu swap egin nahi, egia esan. Que ba. Ze hanin aurka, It's all smoke and mirrors. ez da izaten onena, LeBlanc.
Eta melee baten aurka nahiko topean gainera. Espero ezagun fiz askotan ez etortzea, zeni junglerrakin oso negaua naiz. Estet guardeatzen dudanean, estet behiratzen, betan. Este behiratzen, guardeatzen, pentsatzen ja guardakin, jazta, egin degula lana, ez? Baina, gero adi egotean eta, bueno, Would I lie? kriston txarto pasatzen dute solo linietan, bateze. Ze, bueno, bi basoaz, ez? Botea, bateze, bueno, badukazu beste bat, konturatu daitekena. Konturatzen ez bada, ba, bueno. Baina, badukazu beste bat hor konturatzen da bilena, eta esan dizuna, zu jarri desun guardon horren gaientik ikusi dut junglerra. Ah, bale, Trust. eskerrik asko. Baina, bestela solo kaleetan, ez konturatzen, jartzen dut guarda, Classic, Mr. eta astu iten eiz. Zetako jarri idean eta hori dana. Bale, ba. Etorriak izton poti Patient pilakin. summoner. Baina, bueno, ideia da, neko tanki da. Egia esan. Ze I'm drama. certain. Badarama pixkat, resistencia magika pixkat. Eta, bueno, Where next? vale, oso ondo lista. Hola. Jo, Vale, gauza da, Looks can be W-an velocidad jaitxin ziotela, eta orduan reakzio natzeko denbora gehiago kaku iteko. Ondo da. Baina, bueno, bera sartzen bada, ni gustora. trust me. Biribiri, guartzen eiz. Nire temporada bat eukin nula, erosin un Nami, beste kontu batekin. Epa, It's all smoke and mirrors. txartu indezu konboa. Horrela da konboa, usten? Ai. Erosin un Nami, I want. eta jolasten un topean. Eta modan zegon, denbora hartan, What a treat. jutea Nasus top. Orduan juten ziren Nasus top, farmeatzen zen duen. Eta gero ba hori, irabazten zen duen rankeza edo jolasten izinena, ez? Tricky, aren't you? Gertatzen dana da, farmeago. Gertatzen dana da, Nasusek, Nami baten aurka, nez eta support izan eta Nami bat izan, ez dauka zer eginik. Hoi da tristena. Eta orduan, kalea galdu iten zuen, nire aurka, Nasus batek. Hau zen, kriston counter pika. Would I lie? Eta, bere... Bueno, azteko, bursta zaukan. Nez eta Nami bat izan, Patience. egiten zen duen AP nahikoekin, eta, bueno, nez eta badakigun ritok ratioak eta horrela geisten ditun, Looks can be pertsonaia bat deceiving. jolasteko dagokion lekuan. Bueno, defenditzen zen, zeukan apeakin. Watch close. Eta orduan, irtetzen zinen, eta klabea zena zen, zuk ultia botatzen zen duen, eta jendeak esun espero. Zure min hori. I Eta egiten zen duen, ez dakit, 500 mina. Eta jendeak esun espero, nik erabiltzen duen, killak aseguratzeko bezala. surprise. See? Ze benetan, olako burst egiten zuen ultiakin, ez? Eta jendeak esun espero esaten zuen, bueno. Mina ingo dit, eta badakit kriston alkantzera daukala, baina inguruan inor ez daukat, egia esan hoine honek jotzen banau,
inork esan hau segituko. Trust me. Enemy killing spree. Where next? Egia da hori baita eo, dei. Egin barko nuken hori da. Baina, bueno, seiakin, nes eta ematen duen. Ez dio dala asko egingo, zebera ere seian egongo dan. Eba, eta hor. Looks can be deceiving. Kaka. Torra tankeatzen egin nintzen hasieratik. Vale. Nes eta ematen duen seiakin ez dio dan ez erringo. Engo diot, lasai. Ez dauka inbeste denbora ultia jartzeko. Would I lie? Desitu inbarko du, edo ultian animazioa egin, edo koen animazioa egin. Eta ez du esperoko, lasai. Gainera nire fokusa Patience. zera hontan. Esan nahi, partia hontan ez da alistarren bila jungo. Tricky, aren't you? Baina bai. Eta egia da ez nagoela jolasten euneko eunean hitz egin barra daukat bideoa ikustea posible izateko. Eta ba hori, ez nagoela jolasten ranked bat balitz bezala, ez? Normala da. Adibidez, hor txartu iten nahi da. Time to make Ze ade jolasten nahi da. Eta tipoak ez dit atake basiko ikiten. Hori iten dianean. Oin bai. Lasaitu itesea, where next? Ez da lehen besteako. Bai. Nire ultra farmeoa. Ja, ez toko ultik. An enemy has been slain. Orduan farmeatzea datornean. Eten diogu burst txiki bat. Would I lie? Eta ontsa bertan tradeak galtzen egin naiz. Ze kriston geal pila dauka, baina ez toka manaik. Botia behar ditu. There's no escape. Looks can be deceiving. Classic misdirection. Ikusten, ez toka hainbesteko reakzio egiteko. Kaka. Tricky, aren't you? Kietor. Acá tengo nago azkenean, Tipoak. Vale, 6, bost, lau, iru. Bi. It's all smoke. Txartin dut komboa. Jo, ese txarra izen topean. Barri egiten negarri zitatik. Espero ikusten aidan jendea. Ze hemen pasatu da jende Bueno, hemen txatean gutxienez
bere marka utzi dutenak izan dira Odei edo Extrexman eta Flipgarp Enemy rampage. kanaleiko grazioso daukala, pasatu nintzen ikustera. Eta ideia gustatu zitzaidan. Trust me. Eta, claro, bere badakite jolasten. Eta ni baino hobeto, seguro. Killing spree. Orduan, bueno. Where next? Shut down. Orduan, norbaitek jolasten ikasi nahi badu, bueno, Aren't you? erakutziko nioke. Baina, claro, hemen platinoan jendea sartzen bada. Classic misdirection. Ba hori. Ezingo naiz asko luzitu. Hor jarraitzen du, baina bursta handien dugu. Looks can be deceiving. Osa, mutil. Ba, ez bere eman. Bueno, ba, farmeatzera. Patience. Potia gastatuko ditugu. Así que no. Would I lie? Enemy is on. Eskerrik asko, Alistar. You have slain an Jungo nahi zure horez. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Ai. Ai. It's all smoke and mirrors. Ba, ni ere azken aldian odeia izait hemen txaten hitz egiten ez dakit, ikusi alde zuten. Edo jokua edo streamingak hain kalidade txarra dugan, baina holako gauza gertatzen dira baita ere. Platino zea lagun baten eta hurrengo gunean oro ez dakit. Would I lie? An enemy is dominated. Ah, ez daukat. Eta bultzatu ingo nau. Oh! Oi, ba! Horiek, benetan, ez dakit LCS-ean ikusi alditu zuen. Baina hemen, Has destroyed danak. Danak. Classic misdirection. Bari, komentatzen ari zana, odei hemen gure... Ez da ezer ikusten. Are you Seguro? certain? Ja, ezin dut, kalidad aldetik, ezin dut asko igo. Sentitzen dut, benetan. Espero dut urrengo ordenailu batekin edo. Esan dut, nire streamingak ez dira zurean besteko kalidadeak, odei. Bueno, esaten nintzen, adibidez nire ointxe bertan, Gold Five Nights, Patience summoner. igo nintzen Laura, baina, diela eta ez diela, bari. Zulola berriz. Egia san, elo gel It's all jarretzen du izaten, mirrors. Gold lau eta gold iruak, beta ere, baina bueno. Zeitezko importa. Eta kalidaden asuntoa igotzen badet. Trust me. Ezin da ikusi txata. Zatik ganez. Where next? Zatik ezin da ikusi txata. Looks can be deceiving. Epa! Epa, lefi! Torrena! Ostras! Eskin hori dago, primeran. enemy is legendary. Eta ku hori? Lesi? Ku hori, mesedez?
Kuoi mesedes, Bueno, la paleta pasau du, eta pentsatzen zuen leku berdinan jarraituko zula, o zein du? Tipo, eta, seguro? Vale. Baiteo derra. Looks can be deceiving. Faker. Faker da, niekin konparuta hori. Ume bat. Jolazten ikasten idana. Time to make an Ez benetan, lotxagarria da. Nola irabazten duen. Barik, bere kalea. Where next? Tx, quieto. Bere kalea Leblancek. Benetan nazka ematen du. Benetan, da kriston bursta. Bitu zenbat ape daukan. Ez daukat 200ko apea eta... Eta hori? Noiztik nireak ez du jotzen 100ko una. Would I lie? Ah, beti harik. Ostras, tiponen... Quietor. Vale, ba, blua daukat. Patience. Eta sentitzen, baina bluak ni baino gehiago balio du. Orain ez daukan okapa, Ups, fail. There's no escape. Ah! Yes! Ah, threshe torren. Izba! An ally has been slain. Ah, streaman gaitituko hori ezin dute nola baite editatu edo. Ah! Pentsatzen du bere W-ak rango gehiago zula. Tardun, W botatzean, nik ingo nun flasha, eta berekuak ezian emango. Ikusiko eta errepikamena. I just Ez que, hain gutxi dira. Hor ikusi behar dituzu milisegunduak. Bai, neko flash random izan da bai. Bueno, ideia streamean utzikoet. Eta ero, aporta nahi dunak. Eta hau. Eta tipa hau. It's all smoke and mirrors. Ani! Niretzat, eskerrik asko. Niretzat beste hau ere. Ez, ez da izango niretzat. Oh. Nee. Fiz, beste pertsonaiola apurtua ez dagoena. Full apenoa ia, san mit bat bezala. Ez dut uste asko beharko deanik. Txartu indeu, batez lesinek barruan jutean. Ah, ez, ondo indu. Ze Fiz, justo bera jundan lekutik jundan. Would I lie? Zelako mina egiten du, Fiz, Triple indu ez kuatriple bat itatiken. Hau da, kuadrakil bat, ez kuatriple bat. Vale. Parteik onena, topaena da, It's all smoke. eta ze teleport gabe jutearena, dara nire estiloa. Da, beste guztiak jun daitezkera pikutara. Haidez, han behan ikusten zute, ez? Alistar no da bien. An ally has been slain. ¿Sí te importa? Ni jarraitukoet puxeatzen nire apeakin eta Looks can be deceiving. inhibidoreraino. Gauza bere badakitela. Eta nire taldeak bai, orduan, There's pinatzen no da. escape. Txenoa, lasai.
No, ni ekin edo ni gabe gutxi daukazute egiteko, Baina, bueno. Base eman diot. Kriston ez du nona, gertatzen da. Hilda zaretela. Baina, bueno, ez dela, kristona, Venga, ba, basen adeka. Ups. Lol. Joder. Habría guildado. Bueno, matan gato indo. Trust me. Insect. Estiot, ultia botala. Ahí va la hostia. Estiot ultia bota. Fail. Bai, flash egin. Lehen bailen. The cleanup crew. Aquí. Acá tengo otro. Vale, bat topea noa. Defenditzea. Ezingo dut, defizan baten aurka defenditu, baina, bueno, hemen errefortzuak ementzen datu. Ez, kaka. Tipa hona da, tipa da Usiren arreba izan da, anei izan dakoa, kontuz. Vale, a ver. Horreti doa 0-6, adibidez. Eta ez 35, 0. Trust me. Ay. Quieto. Patient summoner. Amago, chaval. It's all smoke. Amagaso. Hori, behin baino gehiagotan ikusi dut bideotan, lagun. Are you Joder. certain? Ese guilles. Where next? Está frustras. Tricky. Desarria, benetan. Zergatik anestet horrela iten. Eta horrela. Eta gutxienez. Naiz. Looks can be deceiving. Eta ja, hortik datorrenez, bere ekarria. Merezi izan dit. Merezi izan dit. Vale, hori da pertsonea daukan partik onena. Punto, ez dago besteik, benetan. Ez dauka besteik. Igual one shotin aldezula. Bueno, posible daukazu one shotitea. Jentak esan du, ez one shot erresa da, ez da gizer. Bai, baina ez. Kaka, putza. Ez, azkenean, como oso bat behar dezu. Zera bat iteko. Eta gehiena kua ez, baina beste da naski shot da. Patient summoner. Orduan.
Resa, bueno. Resa nada Riven. Ezetan ikideik ere zeuki. Ea biltzeaz. Lehenengo SS ingo dugu. Partida osoko lehen SSA. Nigo lagunduko die. It's all smoke and mirrors. Ni ez taldeko, Hain ondo pasatzen dut, normaletan. Benetan, beste guztia. Baina Yasuo batekin taldean. Tegi gertatzen zaion Yasuei azken aldiontan. Ez beti dala horrela. Kontuz, behi... Ez tokatuko. Looks can be deceiving. Pasa que no. Agian bai, baina ez etzkoa ematen dut. Ez benetan, ez. No, Are you ez. certain? Ikusi zaituztet, kriston akatzeko goakin eta ez naiz prest ikusi, benetan. Bat, kanpora. Totazu. Arrautz ik, honetortzeko. Eta, momentu bat, hemendik thresh bat ikusi dela. Jarraituko dugu infinitoraino. Would I lie? Ematen horzetz. Ematen hortxe bilur. Eta fiz da bilur bil. Beraz, lehen bailen. Summoner. Bueno, guain desako bai. Eskerrik asko lesin. Horretako de junglerrak. Guako paritzeko. Trust me. Fiz falta da hemen, Cuidador. Eta ez daugat. Ale ba. Are you certain? Banoa, bain etorri aurretik, egia san, Looks can be ez zaiko deceiving. meni, hemendik egotea. Bale, ba. Batzutan, jakineko nuke zer dudan. Uda dala eta ez dala. Where next? Por cierto, ni oraindik klaseak ez ditut hasi. Ordu benetan sentitzen dut, It's all smoke. hoi da. Juntziten nire esku albotik, hoi da. Eskerrik asko. Tricky, aren't you? Ai. Eskerrik asko ani juteatik ni eskua helduta, bai. Netan. Ouch! That damage. Ah. Este. Quieto. Joder, se violentzia hori. Ignitea berehala botata. Ez, mesedes. Ditzea, rokat adekarri. Vale, ba. Would I lie? Bai bat hori? Eta,
Minecrafteko Trust me. bloke invisible horiek. Está botako, está botako. It's all smoke and mirrors. Very good, Manuel. Rip, ¿ves? Está incómodo. Patience summoner. Nietzat. Eskerrik asko benetan. Yasuo, ez egitez lauren aurkazu bakarrik joan. Classic. Ze mania, lesin, ultia botatzea. Benetan, laguntzen ari zaela, pentsatzen ari bazara, ez da egia. Hori da. Oso ondo Tristana. Ez dut ezer esango. Ez que genetan hoi izaten da isilik egotea, isilik geratzea eta jazta. Ordu bat, begiratuko etzen da dramagun. Ordu bateko streamingea. Iba, hau ez du inork ikusiko. Baina ez da hongo inor ez. Streaminga ikusteko. Ez dago inor. Ordu bat jasan dezakenik horrela. Benetan Can be deceiving. double chain egiten diot. Pup. Zode hil da, baina bai, pasatu. Bueno, ez lesinia ez dago, baina beste bat. Ordu hemen garrantzitsua da ikusezin izatea. Ostras, zen jende. Hobeto ez. Hobeto ikusi izatea. Ez, ba! Atake basikoa zea OP dagoen joku honetan. Me cabe la ley. Eta ya suelo W y te cuento. Hau ditu reflejuak. Me caben. Vale. Jo dezagun. Tristana honek zerbait egiten dula. Ole. Ez, mira da. Esta soporta. Ani support balitz, bueno. Beste kubat okiko du. Flash. Ba, zeba eskizoniaz. Erloju, aresko erloju ez nun aktibatuko. Fizz gatik ez balitz, Ze beak indu lehenengo, tardun kontuatu niz. Beak izin bardean. Epale. Toro. Would I lie? Mira, zen este gitzatan toro. Classic misdirection. I'm Riperino. Ez. Batorrela hemen lesin, ez laguntzera. It's all Ku batzu botatzen ditu, tiponek. would I lie? Ez, mesedez. Ez. Nor.
Voy a morir. Korrika, korrika. Ika. Hemen dator korrika. Enemy has been slain. Uf, eskerrak Patience, summoner. jarraitzei utzi daten. Edo ez. An enemy Todo has depende de been donde slain. mires. Se hemen dator tipoa. Es que aldi berean ez, baina justo beak amaituta nik botatzen badet buff bat lortzen dut, hemen segon, ez tezu ikusi, baina hemen segon. Dala ze hostia aize egiten. Hola ditzen dion, ni buffa aize, egia esan hori jartzen du bere deskripzioan, ez? Orduan. An enemy has been slain. Ondo dago. Rampage. Buff hori eukitzea. Batzutan erresten du, ez, partida. Beste batzutan ez, beste batzutan ez da komen izaten, baina bueno. Ez da gitarra tuya, zero aski, ez zuten. Gero ikusten nik bideoa, nire bideoa, eta klaro. Are you certain? Entzutea arratoian klika hemenez alboko baserrian bai. Ez te dala nahi, Tricky, aren't you? claro, noski, nonareko dezu ba horako gauza desatzein bat. Interesgarria. Utzia zu beste bat kontatzen. Eskerrik asko. Bueno, ba no. Fizz bereak eta bi egiten. Vale, bueltatuko naiz Zoniaz sakin. Nope. Fizz bat ateako da mendik, seguro. Gusten? Carl Fizz. Ez da dute horre... Vale, oin Zonia zabeko hau. Txapela bai, ozen bizitza pixkaten bila. Trust me. Eta relazten dugu ez, bueno, un tanque jugea, ez? Ez da gutxiago, Aún. Ba, eta hori? Eta Fizzen truko hori? Nire tratuan parteakin indet. Biduk naska bat hori. Zeratik ez tezu hau defenditzen jasuo? Ideia bat. Kontzeptu bat. Basea defenditzea. Baina, nik horre tratuan parteakin indet. Vale, eskerrak suizida oindan. Eskerrik asko, Fizz. Txien zerak utzi dozu zein bardan. Pero zein barduen berak. Zeratik ez dezu kuain denengo. O bai indezu. Bueno, oza nik teamfight hortan indet inbeharrekoa. Tal. Gero besteak, jasuok ez badu eseri nahi. Pues a su elección. Are you certain? Sentan que pixkatitea. Ahí ves. Se está indear, ¿ves? Bueno, soporta katu ina desu. Hori, ez bada supotzen. Where next? Hori bai izan dala erra, ez egin behar. Olako kombo batekin. Indu, anik flash estun eta lesinek ultia biei jotzeko. Joe. GG well played, baino
lasei, ese hemendik emultuko. Ez pentsa. Ea si. Oaitik kiletan atzetik gaz, nagizu? Flash bat gutxi hau. Ah, ez dago la dekarria. No, pero ni de Looks can be deceiving. hemendik ibiliko da. Ez! Kuku! Hau da, Q ulti. Eta ez E ultian. Bida galtzera goaz. Ai. Bueno. Momentu bat. Etzungoet zuzenaren audio, zuzenekoaren audioa. Ez. Vale, bai, entzuten zait. Ze mikroak inditu kriston arazoak. Ez da, hola mikro... Abena esplikatzen eta. Da, kaskoetako mikro bat mikro emesa bezala erabilia. Zatik ez dugu partia maitzen ja? Jendea galtzen naiz streamingan. Jendea bilekoa flipatzen. Ze? Are you certain? Esan dedanean Twitterren, bueno, partida bi itera noa, betan partida bi izango dira. Baina hori indik zuzenean jarraitzeak. Would I? Ez dakit ulti bat bera ere jo duen, Fizek hau. Uste bai ez. Vale, hemen. Where next? Txai, momentu bat. Homeguarda ditudala. Bueno, erosita ditudala, principios. Gero ja jokoak segitera doan. Inork ez dakit. Ez niri, mesedez. Ez dakit ez da nola bizik atera nahi zen. Komedia. Ez dago gauza penagarria hoik. Alistarren kritiko batek akatu nau. Benetan, ez dakit nola irten eizen lau? Bueno, bain erdian segon. 5 pertsonan artetik ezer balitzu esela. Bueno, flashekin bai, baina flash aztein beste. Vale, ba, galduzat eman dezakegu surrenderein. Edo ez dakit. Zezkego baratzen naiz Ipatxek bere momentuan bueno, zuzenekoa, bai, zuzenekoa izaten zen. Twitchen igortzen zitun, loreko zuzenekoak. Ez ni bezala. Baina hori uste den nik, baina gero YouTubera pasatzen zitun, oda partida YouTubera pasatzen zuen.
Ez da la ideia txarra. Da rabi. Eta hori. Ez naukan habilidaderik erabiltzeko. Eta gero, itezuna zan, hori partido horiek YouTuberego. Orduan goratzen naiz behin, LeBlanc. Zertatzen nire ba. Orduan, goratzen naiz behin, igo zutela, igo zula, berak, Karman partida bat usteet, eta zan ordu tapikukoa. Eta lau txora bera, partida hau. Zaitik ez du dut hau. Eta ezin zen ikusi. Ez dakit. Ordu batekoa zen, eta ez naukan nik beste denbora. Orduan, ba bueno, bideo honeko luzetxoa galdituko da. Baina beste gabe uste dut hemen amaituko dugula. Eskerrik asko horregon zaten gatik. Hau esatet bineoan amailean, bari, kontuatzeko jendea, kontuatzeko jendea ez era txarrean, bezik eta honean streaminga izan da eta hori dana. Orduan, ba bueno, adi egoteko urrengo baten, edo bueno, sentitzen egon eseratenei YouTubeen utziko dut. Eta ba bueno, eta barkatu fallo guztiengatik. Ez dakit zenbat egongo dira, baina zero aski aurkitu dituzute. Eta amaitzeko jarriko dugu argazki hau. Zebait gatik indet eta bueno, hemen abaituko dut zuzenekoa. Orduta 20 minutukoa. Eta desde luego, onaino heldu basa. Kristona sea, tío, ya está. Hor ustea noa, horako altu ustea noa. Punto. Bueno, ba. Urren arte.